www.radiogoccia.info. Gaur, Nafarroako Mugimendu Feminista elkartu gara hemen parlamentuaren aurrean salatzeko kide bat injustizia auzitegitik pasa behar dela deklaratzera autoritatearen aurkako atentatu batengatik martxoaren 8an hemen gertatutako ekintza batengatik. Poliziaren jarduera neurrigabea izan zen eta horren harira hemen elkartu gara Nafarroako Mugimendu Feminista mugimendu sozialaren laguntzarekin aldarrikatzeko eta exigitzeko prozesua hau gelditu dadin. Lehenik eta behin nahi diogu helarazi gure maitasun, indar eta elkartasun osoa emakume honi. Eta salatzen dugu injustizia auzitegi horretatik pasa behar izana, feministok badakigulako auzitegi horrek ez duela gure babesaren alde jokatzen. Horregatik guztiagatik, ekainaren 30ean, goizeko 9:30etan, deialdia egingo dugu auzitegiaren aurrean, kideari babesa emateko. Ciao, ciao, ciao.